Gaueko 12:14 Jakak eta Iztuetak 22:13 irabazi diete Larrazabal eta Mari Ezkurrenari Logroñoko San Mateo Feriako B-multzoko lehen norgehiagokan. Favorito ziren Larrazabal eta Mari Ezkurrena, baina emaitza honen ostean ia txapelketatik kanpo geratu dira. Partida hasieratik ikusi dugu Martxel Iztueta epelak eta bi emanez pilota asko gozatu, zorez gain defentsan ere, batez ere 7. 8. kuadro horretatik pilota asko kenduz, eta Larrazabalia jokoz kanpo utziz aldiz, Jakak guztiz kontrakoa Iztu eta hasiera horretan nabarmen nagusitu denez, aurrean Lizartzarrak abaguneak izan ditu eta zenbait tanto ere amaitu ditu. Bai Larrazabal eta bai Mari Ezkurrena oso deseroso ikusi ditugu norgehiagoka osoan zehar, ez da ohikoa eurengan, batez ere Jon Mari Ezkurrenarengan, baina halako partidak tarteka marteka gertatu ohi dira, eta Berriozarko atzelariari gaurkoan tokatu zaio hori. Horren ondorioz, 5 eta huts aurreratu dira, eta 12:04 emaitzarekin iritsi dira lehen etenaldi horretara. Egia esan, jaun eta jabe, Jaka eta Iztu eta Martxelek esan dugu, asko eman dio pilotari, asko gozatu du, baina horrez gain kantxa ere oso ongi bete du, eta hori funtsezkoa da. Jon Mari Ezkurrena berriz guztiz kontrakoa, asko oparitu du, ez du agindu, batez ere partida hasieran, zailtasun gehien, bikote urdinak zailtasun gehien izan dituen une horretan ez du agindu, eta ondorioz markagailuan nabarmen joan zaizkie. Hala ere, bigarren zatian gauzak aldatu dira, Jon Mari Ezkurrena asendatu da partidan, nik esango nuke tenalditik bueltan, beste pentsamendu batekin edo agertua izan dela Berriozarko atzelaria, batez ere pilota gehiago gozatu du, gehiago kendu du atzetik, eta horren ondorioz noski Erik Jakak aurrean apenas izan du abagunerik, baina Iker Larrazabal ere gaur ez zegoen. Nik uste hasieran Jon Mari Ezkurrenaren agindu ezin horrek edo erabat partidatik atera duela edo erabat deskolokatu duela Amurrioko aurrelaria, eta naiz eta gerora Jonek ere dominatu, horrik errek ez ditu bere abaguneak baliatu, egia esan Jaka oso gutxitan behartu aurreko kuadro horietan, eta 13 eta 17 aurreratu hurbildu dira barkatu, baina horrera arte, gerora Jonek beste pilota bat galdu du, eta azken zatian nik uste atera duten pilotaren ondorioz, Jonentzat kentzeko zailagoa eta Erikentzat errematatzeko askoz ere errazagoa eta erosoagoa, Erikek 3 tanto zoragarri egin ditu, ia esan erakustaldia eman du gaurkoan Lizartzarrak, baina San Ferminetan ere aipatu genuen, Gorka Ugartemendiarekin orduko hartan beserie mailan aritu zen, gaur beste atzelari batekin, noski, Martxel Iztueta jada lehen mailan asentatua dagoen pilotaria da, eta ez dira egoera berberak, baina bai batean eta bai bestean, batez ere partida hasieran zenbat lagundu dien Erik Jakak, eta horretarako ahala badu, gaia badu, atzelariari laguntzeko partidak irakurtzen, bere esperientziak ere asko laguntzen dio noski, baina partidak irakurtzen pilotari bikaina da Erik Jaka, eta gaurkoan ere ikusi du. Hasiera horretan pentsatzekoa zen, behar bada Jon Mari Ezkurrenak nagusitasuna erakutsiko zuela, baina ez da horrela izan, eta hala ere Erik asko sartu da, ondorioz Martxelek ere baldintza erosoetan aritu ahal izan du hasiera horretan, eta azkenerako garaipen garbia lortu dutela esan daiteke, gehiago izan dira partida osoan zehar, Larrazabal eta Mari Ezkurrena oso altzaile ikusi ditugu, ez dute bikotea osatzerik izan gaurkoan, eta ondorioz gehi bederatziko tanto aberaxa jarri zaie Jaka eta Iztuetari alde, -9 Larrazabal eta Mari Ezkurrenari. Horrek zer esan nahi du, hurrengo partida Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 9 tantuz edo gehiagoz irabazi beharko dutela hurrengo
finalean behintzat egoteko aukerak eduki nahi badituzte. Beraz gogoratu, jakak eta iztuetako 22, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 13 Logroñon.